zentsulioz eta alduntzea, ez? Energia, gai nazi bat, ez? Ez, oza, guazen danok ezagutzea zer gan sistema honen atzian, eta... Eta zer da komitin, ez gure aldetik. Hori da, gauain gaude, ustaitzen bat, makroenpresa elektrikoen menpe, oligopolio bat ezela, ez, gutxi daude, handiak, banak, edo gero gain komertzializatzaileak da, tartia, baina... eta sensazioa da ezin da zer egin, eta behin eskutan gaude, bueno, ba, saiatu gure eskutan dagoen eremu txiki hori, bueno, ba, eraikitzen. Energia berriztagarrien komunitatea da. Entitate juridiko bat, kasu honetan kooperatiba forman eratu duena, herritarren parte hartzetik handatorrena, eta helburu duena, energiakin lotuta dauden zerbitzuak ematea komunitateri. Parte hartzaileak izan daitezke bai herritarrak, bai tokiko administrazio publikoa edo enpresak. Bai. Elkarteak edo musika eskola, kirol taldeak, handiota talde anitzo, dazkan getaia dazkan behar horiek gehiago, oza, gehiago ezautuko ditugu, ez? Azkenean, bali magaude bi herritar eta elkarte bat, ba, jende horren behar izanak edo jakin ditugu zein dian, baina ja, elkarte gehiago sartzen bat emagea herritar desberdino helduak, gazteo, leku desberdinetatik datozenak, ba, behar dan eta aiatze bat emagea, ba, behar horiei erantzuna emateko kapazitate gehiago ukiko du. Talde bezala aurren hartu, etaria edo eremu baten, gure eremuan, ze energia behar dan, zenbat konsumitu behar dugun edo zenbat gastatzen egian alperrik edo zer. Eta horren ondorioz, bueno, ba, neurriak hartu eta ekintz eta jo,